Eta orain Maialenen agurra ditzea tokatzen zaigu. Eta txapeldunaren agurrarekin bukatuko da gaurko saioa eta 2009ko txapelketa nagusia. Eskerrik asko denoi. Maialen Lujanbio. Gogoratzen naiz lengo amonen zapi gaineko gobaraz. Gogoratzen naiz lengo amonaz gaurko amaz ta alabaz. Josei ta zuei mila zorion, miresmenaren ziraraz. Ta maituko dut txapel zati bat, zue guztionzat lagaz. Gure bidea ez da erresa, bete legez juizioz trabaz. Euskal Herriko lau ertzetara itzuliko gara gabaz. Eta hemen bildudan indarraz, grinaz eta postaupadaz, herri hau sortzen segidezagun, euskaratik ta euskara. Hortxe txapeldun berriaren azken agurra. Denak unkituta. Plazerra izan da gaurkoa. Plazerrutxa, hortxe genuen Maialen Lujanbioren azken agurra, azken bertsoa. Bersolari txapelduna, Euskal Herriko txapeldun berriaren azken agurra. Eta plazerra izan da saio osoa, plazerra izan da txapeldun berri bat ikustea ere bainez, eta Andonek jantziko balu ere pozik egongo ginateke, baina ederra izan da aldaketa, ze dotore, ze elegante agurtu duen Andonik ere. Espero zenolako aldaketa bat, baina momentua iritsi denean, denok lertu gara, emozioz, unkiduraz, eta gogoratzeko moduko eguna. Bai, erran daiteke pronostikoak bete direla, ez da, favoritoetako bat genuen Maialen, eta gainera berak erraten du, eta erran du, egunotan gainera behin baino gehiagotan emakume bai, eta gainera amonak eta amak eta alabak eta aipatu ditu, baina bertso bat gehiago sentitzen dela, baina uste dut hemen 14.500 zale hauen artean geunden emakumeok sentitu dugula zirrara berexi bat Maialenek jantzi izanaz. Eta ala behar zuela uste dut. Bai. Ikusiko dia beriz, osto berdiak igitzen, ere kaidorak eri.